Ni aurk ongi eta lasai lo egiteko ditudan baliabideak ez dizkiet lankidei aipatzen al. Ausartzia eskasa eta alkia nabaritzen dut. Jadanik, ero erditzat naukate. Eta ez nuke nahi, mentzoso gisa kontsideran azaten. Batez ere, lantokia bezalako leku inpertsonal horretan. Badakit, horma guzietarik, nagusigoaren mespretsu eta apalestelerroak lerratzen zaizkiola. Intimitatearen agertze bidean ein bat badela sinisten dutenetaraikoa naiz. Etxian, edozein aho zabal gutxiesten anitzetan entzun dut. Erranen du non kaka egiten duen ere. Baietan horekin ohera etzen den alaber, erantzen zion solaskideak amatxi konkortuari, oioak, antzarak, ahateak eta pulindan sukaldeko leiotik karrankaz hautemoten zirela. Eguneko ordu berenak lehertzen duen laneko lagunei ez diet zalatzen neurri handi batean onanismo gastronomiko soia baino gehiago den enebizioa. Bilkuretatik, etzerakoan mairatzen naiz. Siberoko botza irratia piztu ondoan. Oskaiutik gazna pesagotxorra ilkirik dizeratzen hausiki ozenez gauaren ondarki ilunak irensten ditut. Orduan, iratiko larre aberatsetan kausitzen naiz. Atzineko hartzainen kromletzak eskuin aldean, hartalde multzo mantsoa eskerraldean irudikatu zeinak jabaltzen zaizkit. Frankotan, errege bide guztian, zirriztan dabilen auto baten zaratak ametsa hausten dit batean.